berria zale, zailatik gorko diozala, enkarterrian gabiltza gaur goizean, eta ikusten duzue zailan korrika iristeko zai, zer nolako ume multzoak bindu diren zailako errizarrera honetan. Goizaldean, ezkerraldean ibili da korrika, Barakaldo, Sestao, Santurtzi, oso herri handiak pasaditu, goizaldea izan arren jende asko atera da, eta furgonetetako kideek esan digutenez, ikasle asko ere bai, eskolara joan aurretik motxilak bizkarrean hartu da. Orain, enkarterri aldean dabil, mehatzaldetik pasa ondoren, eta enkarterri alde honetatik, pixkanaka Bilbora urbiltzen hasiko da korrika, arratsaldeko bostak aldera hasiko da Bilbor, Zorrotza ingurutik, eta Bilbo erdialdean zazpit erdia galdera izango da. Erakundeetako, sindikatuetako eta hainbat gizarte eragileetako ordezkariak izango ditugu, eta besteak beste, berria egunkariak ere kilometro bat egiteko aukera izango du, hor dago Abante konpartsaren eskutik. Izango duzu gure berria, arratsaldean ere.